Mozten. Bai. Ah, bai. Bueno, arrasti on, entzuten da, ezta? Bai. Ba, hasiera emango dotsogu 2026ko urtarrileko ohiko osoko bilkurari. Lehen puntue, 2025eko abenduaren 23ko osoko bilkuraren bideoaktaren onespena, hala badagokio. Aprobación si procede de la videoacta de la sesión plenaria del 23 de diciembre de 2025. Zeu zer komentatzeko edo? Inork ez duen ezer esateko, onartutzat ematen da. Hurrengo gaia, 8360/2025 espedientea, Ogasun eta Barne Erregimeneko informazio batzordearen irizpena, Galdakaoko udaleko langileen ordainsari igoera 2025 eta 2026 urteetarako. Expediente 8360-2025, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior, incremento retributivo del personal del Ayuntamiento de Galdakao para los años 2025-2026. Uzkine Gezuraga Barrenak, gure giza baliabideetako zinegotziak, azalpenak emango dauz. Bai, arrasti on. Abenduaren 2ko 14/2025 errege lege dekretuak sektore publikoaren eremuko ordainsariei buruzko presazko neurriak onartzen dituena, 2025 eta 2026 urteetarako ordainsarien igoera ezarri zuen. 2025ean ordainsarien igoera ehuneko 2,5ekoa izango da. 2024ko abenduaren 31an indarrean zeuden ordainsariekiko. 2026an aldiz, ehuneko 1,5eko igoera aurreikusten da 2025eko abenduaren 31an indarrean zeudenekiko eta halaber, ehuneko 0,5eko igoera gehigarria aurreikusten da K P I-aren garapenari baldintzatua, beraz, 0,5 hau ez da exekutatuko, ezarritako baldintzak ez badira betetzen, baina onartuta utziko dugu. Eta azkenik, aipatu nahi dut 2025eko ordainsarien igoerak 2025eko urtarrilaren 1tik aurrera izango dituela ondorio ekonomikoak. Ondo, azalpenak entzunda eztabaidara pasatuko gara. Auzoak, Usain Elorria, Alderdi Sozialista, Eusko Alderdi Jeltzalea, Euskal Herria Bildu, ez. Bozkatzera pasatuko gara. Bozkatuko dugu aldeko botoak. Vale. Danok alde, hortaz, proposamena onartzen da. Hirugarren puntue, 7188/2025 espedientea, Ogasun eta Barne Erregimeneko informazio batzordearen irizpena, lanpostu zerrendaren aldaketa partziala, expediente 7188/2025, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior, modificación parcial de la relación de puestos de trabajo. Beraz, Eguzkinek berriro azalpen txiki bat emango dau. Bai, duela urte bi justo, 2024ko urtarrilean egin genuen udal batzan, lanpostuen zerrenda izan genuen baita ere eztabaidagai, eta orduko hartan, aipatu genuen aldaketa hura ez zela ezeren amaiera, abiapuntua baizik. Izan ere udal honek behar duen lanpostuen zerrendan lanean jarraitu dugu, bai giza baliabideen arloan eta bai negoziazio mailan, eta elkarlan horren emaitza aurkezten dizuegu gaur lanpostuen zerrendaren aldaketa partzialaren proposamenarekin. Hiru ataletan banatu ditzakegu proposatzen ditugun aldaketak. Alde batetik 6 lanpostu berri sortuko dira, etxebizitzako teknikari juridikoa, gizarte ekintzako teknikari juridikoa, immigrazio teknikaria, udaltzaingoko hurbiltasun agentea, hezkuntza eta euskara arloko administraria eta idazkaritzako administrari laguntzailea. Hauetatik lau lanpostu, kontratu programak izan dira orain arte. Bestalde, 4 lanpostu amortizatu egingo dira, ofizial iturgina, lanpostu bat, sorosleen arduraduna, soroslea eta liburutegiko laguntzailea. Usansolotik ekarri genuena eta hor bete gabe zegoena. Eta azkenik aldaketa material batzuk ere proposatzen dira. Eta honenbestez aurrera pauso bat gehiago egingo dugu gaur eguneko beharrei hobeto erantzungo dioten lanpostuak sortzeko. Azalpenak entzunda, eztabaida, auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, Eusko Alderdi Jeltzalea, Euskal Herria Bildu, ez, bozkatu egingo dugu. Bozkatuko dugu aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioa. Auzoak bai, Euskal Herria bai, PSE abstentzioa, EAJ abstentzioa, EH Bildu bai, beraz, proposamena onartzen da. Hurrengo puntua, laugarrena, 3878/2025 espedientea, herritarrak alkatetza informazio batzordean irizpena, Galdakao eta Altsasuko udalerrien arteko senidetze adierazpenari buruzkoa. Expediente 3868/2025, dictamen de la Comisión Informativa de Ciudadanía Alcaldía de declaración de hermanamiento entre los municipios de Galdakao y Altsasu. Ez, Edurne Espila Etxebarriak, kultur zinegotziak azalpenak emango dauz. Bai, eskerrik asko. Altsasu eta Galdakaoren senidetze adierazpena dakargu osoko bilkura honetara onartua izan dadin. Herri biek lotura estuak ditugu eta bat berezia eta bakarra. Gaur egun hain ezaguna den Altsasuko inauteria berreskuratzen Galdakaoko Andramari dantzari taldeak egin zuen lan erabakiorra. Onartzeko dakargun adierazpenean esaten den moduan, Andramari dantza taldeak 70. hamarkadan Euskal Herriko dantza, errito eta jai tradizionalen ikerketa eta berreskuratze lanari ekin zion, eta lan mardula egin zuen ordurako galduta zeuden Altsasuko inauterien inguruan. Andramarik Altsasuko herritarrekin batera egindako lanketa inauteri berezi haiek berpizteko txinparta izan zen. Lotura hau oinarri hiru puntu jasotzen ditugu adierazpenean. Lehenengoa, senidetze harremana ofizial egitea bi herrietan kultura, gizarte eta ekonomia arloetako ekintza partekatuak, trukeak eta elkarlanak garatzeko. Bigarrena, lankidetza esparru egonkor bat eratzea udal ordezkariekin eta herri bakoitzeko kultura esparruko ordezkariekin. Eta hirugarrena, inauterien inguruko jardunaldi edo ekitaldi partekatuak antolatzea eta bi herrietako belaunaldi berriekiko transmisioa ziurtatzea. Eurek ere parte izan daitezen eta ondarearen etorkizuna bermatuta egon dadin. Eztabaidara pasatuko gara. Auzoak? Bai. Senidetzeek kultura lotzen dituzte eta horren erakusle dira Galdakaok hainbat herrirekin dituen senidetzeak. Andramari dantza taldeak egindako lanari esker. Gure kultura batzen gaitu Altsasurekin, historiak eta balioak partekatzen dituen kultura berak. Auzoakek senidetze hau ospatzen du, hain zuzen ere gure ohiturak Altsasurekin konpartitzen jarrai dezagun. Vale. Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, Eusko Alderdi Jeltzalea, ez, Euskal Herria Bildu. Guk harro eta ilusioz sinatuko dugu Altsasu eta Galdakaoren arteko senidetzea. Ederra izan da senidetzearen sua piztu duen txinparta sakonago ezagutzea. Harro sentiarazi gaitu Euskal Herriko inauteri ezagunenetarikoan gure herritarrek, galdakostarrek paper garrantzitsua bete zutela jakiteak. Eta ez zen izan kasualitatez, Andramarik zuen lan metodologia baten ondorioa izan zen. Juan Antonio Urbeltzekin prestatzen zuten urteko plangintza eta berak eskatu zien ikertzeko orduan galduta zegoen Altsasuko inauteriaren inguruan liburu batean agertzen zen aipamenetik abiatuta. Ikerketak eman zuen fruitua eta 80. hamarkadan inauteria antzeztu zuten Euskal Herriko hainbat herritan, Altsasun ere bai. Altsasuarrek segituan hartu zuten lekukoa eta urtez urte osatzen eta handitzen joan da inauteria, gaur egun duen oihartzun zabala izan arte. Andramariren eskutik heldu zen iaz Momotzorroak kaos baten istorioa dokumentala, Altsasu eta Galdakao batzen dituen inauteriari buruzko dokumentazio lan izugarria eta transmisiorako ekarpen handia. Eskertu eta aitortu nahi diegu orduko eta oraingo Andramariko kideei euskal kultura, ohiturak eta erritoak bizirik mantentzeko egiten duten lan guztia. Eta ilusioz hartzen dugu senidetzea, zabaldu diren aukerak asko direlako. Euskal Herriko bi herrik hartuko dugu ekintza partekatuak eta lankidetza garatzeko konpromisoa. Inauteriak baino askoz gehiago baitugu amankomunean. Herri bereko bi herri gara. Kultura, nortasuna eta identitatea partekatzen ditugun bi herri. Euskara partekatzen dugun bi herri. Badugu zer aldarrikatu eta non sakondu. Eta belaunaldi berriek izango dute aukera, iragana ezagututa, herri bien arteko lotura berezi hau elikatzeko eta lotura honekin gozatzeko. Bigarren txanda, ez dakit beharrezko dan. Ez? Bozkatuko dugu. Bai, bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Bale, danok alde, hortaz, proposamena onartzen da. Hurrengo bi puntuak, txanda berean, tratatuko dira. Hala adostu genuen, bozeramaile batzordean. Eta bosgarrena, 177/2026 espedientea da. Lurraldeko informazio batzordean irizpena, espazio publikoak, hiri altzariak eta ikastetxe publikoak mantentzeko, kontserbatzeko, konpontzeko eta hobetzeko zerbitzuen kontratua aldatzeari buruzkoa, bai eta zerbitzuari lotutako inbertsio obretarako esparru akordioa ere. Expediente 177/2026, dictamen de la Comisión Informativa de Territorio sobre la modificación del contrato de servicios de mantenimiento, conservación, reparación y mejora de espacios públicos, mobiliario urbano y centros públicos, así como acuerdo marco para las obras de inversión asociadas al servicio. Eta, seigarren puntua, guztiz erlazionaturik, 5930/2025 espedientea, Lurraldeko informazio batzordearen irizpena, espazio publikoak, hiri altzariak eta ikastetxe publikoak mantentzeko, kontserbatzeko, konpontzeko eta hobetzeko zerbitzuen kontratua luzatzeari buruzkoa. Bai eta zerbitzuari lotutako inbertsio obretarako esparru akordioa ere. Expediente 5930/2025, dictamen de la Comisión Informativa de Territorio sobre la prórroga del contrato de servicios de mantenimiento, conservación, reparación y mejora de espacios públicos, mobiliario urbano y centros públicos, así como el acuerdo marco para las obras de inversión asociadas al servicio. Beraz, hasiera gira Iturbe Ormaetxek, azalpenak emango dauz, hirigintza zinegotziak. Eskerrik asko, arrasti on guztioi. Gaur aurkezten dugun puntuak bi erabaki lotu jasotzen ditu. Indarrean dagoen mantentze kontratua urtebetez luzatzea eta aldi berean kontratua moldatzea Usansoloko udalerria banatu dalako. Luzapena posible da, pleguetan espresuki aurreikusita dagoelako eta espedientean jasotako txosten juridiko eta teknikoek egokia eta legezkoa dela baieztatzen dutelako. Gainera, zerbitzua ezinbestekoa da udalaren eguneroko funtzionamendurako eta etenik gabe bermatu behar da. Bestetik, kontratua esleitu zenean, Usansolo Galdakaoko parte zen. Gaur ordea, udalerri independientea da. Eta bere udalak berak eskatu du luzapenean ez sartzea. Egoera hau aurreikusi ezin zena izan zen lizitazioaren unean eta horregaitik kontratua errealitate administratibo berrira egokitzea beharrezkoa da. Aldaketak ez du kontratuaren funtsa aldatzen, ez du muga ekonomikorik gainditzen eta administrazio onaren printzipioekin bat dator. Horregaitik, erabakien bien alde egitea eskatzen diogu udal-batza honi. Eskerrik asko. Azalpena entzunda, eztabaidara pasatuko gara, auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, Eusko Alderdi Jeltzalea, Euskal Herria Bildu, ez, bozkatuko dugu. Bai, bozkatuko dugu. Lehenengo eta behin, bosgarren puntua, 177/2026, espedientea, aldeko botoak. Vale. Kontrako botoak, abstentzioa. Auzoak bai, Usasun Herria bai, PSE abstentzioa, EAJ abstentzioa, EH Bildu bai, hortaz proposamena onartzen da. Eta seigarren puntua, 5930/2025 espedientea, aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioa. Auzoak bai, Usasun Herria bai, PSE abstentzioa, EAJ abstentzioa, EH Bildu bai, hortaz proposamena onartzen da. Bueno. Bai. Sí. Bai. Hurrengo puntua, zazpigarrena, 7488/2025 espedientea. Lurraldeko informazio batzordearen irizpena, lokalak etxebizitza bihurtzea arautzen duen udal ordenantza aldatzeari buruzkoa. Expediente 7288/2025, dictamen de la Comisión Informativa de Territorio sobre la modificación de la ordenanza reguladora de conversión de locales en viviendas. Orduan, eztabaida baino lehen gero alderdi sozialistak ere emendakin bat sartu dau. Beraz, bueno, entzungo dugu azalpena, hirigintza zinegotziaren azalpena, eta gero alderdi sozialistatik, ez dakit nork irakurriko dauen, emendakina, eta, bueno, entzungo dugu. Eskerrik asko. Gaur aurkezten dugun ordenantzaren aldaketak helburu argi eta zehatza du. Galdakaon dagoen etxebizitza eskariari erantzutea. Bereziki, etxebizitza merkatu tentsionatuan gaudela kontuan hartuta. Aldi berean, urteak daramatzaten lokal hutsak berrerabili nahi ditugu hiriaren bizitza eta kohesioa indartzeko. Ez da arau berri bat hutsetik sortzea, indarrean dugun ordenantza egokitzea baizik, gaur egungo errealitate sozial, ekonomiko eta ekonomikora moldatzeko. Horregatik, guztiagatik pleno honi eskatzen diogu aldaketa hau onar dezala, beharrezkoa, justifikatua eta Galdakaorentzat eta galdakoztarrentzat onuragarria dalako. Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko, arratsalde on guztioi. Bueno, la enmienda que hemos presentado a la ordenanza que ha presentado el concejal es añadir una disposición adicional tercera que diría: transcurridos 2 años desde la aprobación de esta ordenanza, se presentará un estudio en el que se analizará el número de locales potencialmente convertibles en viviendas en el municipio y el número de estos efectivamente convertidos en vivienda durante dicho plazo de tiempo. Así, sobre la base de este estudio se actualizarán y modificarán, si procede, los artículos 2.3, condiciones previas, sobre la fecha aplicable de lo establecido en la ordenanza, y 17, condiciones económicas, sobre el precio máximo de venta. Y la justificación es, pasado un plazo de tiempo razonable, realizar los estudios necesarios para actualizar y adaptar la ordenanza, con especial atención a los artículos mencionados en la enmienda, sobre el precio máximo de venta y la fecha aplicable de lo establecido en la ordenanza, con el objetivo de lograr un equilibrio entre favorecer la oferta de vivienda, que la vivienda ofertada sea a un precio accesible para aquellos colectivos más necesitados de ello, e impulsar el comercio local. Eskerrik asko. Vale, ba, azalpena eta emendakina entzunda, eztabaidara pasatuko gara, auzoak. Bai, bai. Nosotros creemos en una idea muy simple. El pueblo debe servir a quien lo habita, no a quien lo retiene vacío. Convertir locales vacíos en vivienda es una respuesta eficiente y socialmente justa para las personas que vivimos en Galdakao. Auzoak está de acuerdo en cambiar las reglas para que cada vez más lonjas se puedan convertir en vivienda y así multiplicar las soluciones. La ordenanza garantiza viviendas dignas y además puede ayudar a reactivar la mejora de los barrios y dar vida a las calles sin vida. Hoy tenemos que decidir qué pueblo queremos ser, un pueblo de persianas bajadas y alquileres imposibles o un pueblo que convierte espacios vacíos en hogares y problemas en soluciones. Desde Auzoak decimos claro y alto, la vivienda es un derecho y gobernar es priorizar. Usasun Larria, Alderdi Sozialista. Vale, eskerrik asko. Bueno, nosotros vamos a empezar, bueno, vamos a empezar por el final, que es indicando cuál va a ser nuestro sentido de voto. Nosotros vamos a votar a favor de la propuesta que trae el equipo de gobierno, y vamos a votar a favor porque estamos alineados con la filosofía de esa ordenanza, ¿no? Tanto aquí en Galdakao desde la oposición como en aquellas instituciones o administraciones en las que el Partido Socialista tiene responsabilidades de gobierno, particularmente en la Consejería de Vivienda de Gobierno Vasco que gestiona el Partido Socialista a través del consejero Denis Itxaso. Y entendemos que en un contexto como este de emergencia habitacional, de una crisis que afecta a capas de la sociedad muy amplias y a algunas de manera especialmente intensa, pues estamos, como decía, ante una crisis derivada de múltiples factores y, por lo tanto, se requiere de abordar desde múltiples frentes o desde múltiples ángulos las posibles soluciones a esta emergencia habitacional. Es decir, entendemos que ni esta ni ninguna otra son recetas mágicas ni medidas que por sí solas vayan a solucionar el problema, pero sí que contribuyen cada una de las diferentes medidas que las distintas instituciones puedan poner encima de la mesa a tratar de resolver, como decía, esta crisis de la vivienda que tenemos en nuestra sociedad. Uno de esos abordajes, uno de esos ángulos por los cuales hay que afrontar, atacar esta crisis es el de incrementar la oferta de vivienda. Y cuando hablamos de incrementar la oferta de vivienda, no hablamos solo de construir nuevas viviendas o de construir nuevos edificios. Hablamos también de actuar sobre la ciudad construida y de eso va el impulso a la conversión de lonjas vacías en viviendas, ¿no? A actuar sobre la ciudad construida para incrementar la oferta de vivienda. Y eso es también lo que, no solo desde, en este caso, desde el Ayuntamiento de Galdakao, sino en general se está impulsando desde administraciones como la Consejería de Vivienda del Gobierno Vasco, que tiene el decreto de habitabilidad del año 2022 aprobado y va a implementar durante este año 2026 el decreto de medidas urgentes dentro del plan integral de vivienda, que lo que busca es, además de impulsar la conversión de lonjas vacías en viviendas, dotar a administraciones locales, a ayuntamientos como este, de una serie de herramientas y de oportunidades para facilitar el impulso de políticas de vivienda, para flexibilizar determinados criterios o determinados trámites que ayuden a los ayuntamientos a impulsar políticas de vivienda que favorezcan, pues, el acceso en condiciones de asequibilidad a los colectivos más vulnerables a la vivienda. Y también dentro de ese trabajo, la Consejería de Vivienda del Gobierno Vasco trabaja de la mano de EUDEL y, por tanto, de la mano de los municipios y de los ayuntamientos de Euskadi para poner en común y para coordinar esa actuación o esa respuesta a la crisis de vivienda. Y dentro de esas medidas, como decíamos, ¿no?, está la de actuar sobre la ciudad construida y, en este sentido, pues, favorecer la conversión de lonjas vacías en vivienda. Lo que buscamos es, como se ha dicho ya también en una intervención previa, que aquellos espacios que están vacíos, aquellos espacios que están en desuso, puedan ser utilizados y puedan ser aprovechados para incrementar la oferta de vivienda y también, de alguna manera, es una forma de intervenir o de condicionar en general el mercado de la vivienda. Siempre, por supuesto, trabajando, y para eso está tanto el decreto de habitabilidad del Gobierno vasco como los requisitos o los criterios que establece o que establecería esta ordenanza en caso de aprobarse, en unas condiciones de dignidad y evitando las infraviviendas. Eso, evidentemente, tiene que quedar meridianamente claro. Por todo esto, como decía, vamos a votar a favor de la ordenanza que hoy se somete a debate. Y con relación a la enmienda que hemos presentado, si ya quería explicarla un poco, queríamos explicarla un poco más en profundidad. Esta ordenanza tiene aspectos muy, muy técnicos desde el punto de vista urbanístico, desde el punto de vista arquitectónico, y tiene también algunos aspectos que más que técnicos son decisiones políticas, con una base o con un asesoramiento técnico, pero que al final responde a decisiones políticas. Y nosotros identificamos especialmente dos, y eso también lo hemos comentado en la comisión correspondiente. Por un lado, cuando se establece la fecha a partir de la cual aquellas lonjas vacías pueden verse afectados por esta ordenanza que se va a aprobar, que son aquellas lonjas que están vacías a partir del 1 de enero de este año, y que sería lo que correspondería al artículo 2.3, y la otra sería, el otro artículo sería el artículo 17, que es el que regula, bueno, el tope o el precio máximo que podría tener en caso de venta pues una lonja convertida en vivienda. Nosotros entendemos que eso sí que puede dar lugar a debate político. También entendemos que es una cuestión compleja, que es difícil aceptar, y desde un punto de vista de una oposición o de una oposición propositiva o constructiva, lo que nosotros planteamos es darnos un periodo razonable de tiempo, que pues entendemos que para ámbitos como este, pues esos 2 años es un periodo razonable de tiempo, evaluar pasados esos 2 años cuántos locales Serían durante estos 2 años potencialmente convertibles en viviendas y cuántos efectivamente han sido convertidos en vivienda e incorporados al mercado de la vivienda y están habitados. Y sobre ese análisis revisar esos criterios, ¿no? Por un lado, qué periodos de tiempo establecemos para que aquellas lonjas sin actividad comercial se puedan convertir en vivienda, ¿no? Con eso, pues, lo que buscamos es un equilibrio entre esa emergencia habitacional a la que hay que dar absoluta prioridad desde las administraciones públicas, pero también proteger o favorecer el comercio local, no dejar de lado todo lo que tiene que ver con la transmisión empresarial, con que aquellos comerciantes que se jubilen, pues favorezcan una transmisión de sus comercios y no perdamos esa vida que da a los barrios el comercio local, pero como decía, de manera equilibrada o conviviendo con esa necesidad de aportar, de incrementar la oferta de vivienda. Y el otro elemento que entendíamos que se debe revisar pasado ese plazo es, como ya os he mencionado, el precio tope que el artículo 17 marca a las lonjas que se convierte en vivienda a través de un factor de corrección que el equipo de gobierno ha decidido que sea de 1,4 respecto a lo que sería la vivienda protegida, y que nosotros planteamos revisar en un plazo de 2 años, como decíamos, para equilibrar lo que es, evidentemente, favorecer o incentivar que las lonjas vacías se incorporen al mercado de la vivienda, pero también prestar atención a que esa incorporación de las lonjas vacías al mercado de la vivienda sean en unas condiciones asequibles para los colectivos especialmente necesitados de acceso a la vivienda. Y entendemos que tiene que haber un margen de ingreso para, como decíamos, incentivar que esas lonjas vayan al mercado de la vivienda, pero se incorporen al mercado de la vivienda, pero también es cierto que no es lo mismo la inversión o el gasto o el esfuerzo que supone construir una obra nueva, promocionar una obra nueva, urbanizar el terreno, que lo que en este caso estamos hablando, que es reformar un local para acondicionarlo como vivienda. Entonces, estos parámetros también se tienen que tener en cuenta a la hora de establecer, pues, lo que tiene que ser el precio máximo con el que tasar esas viviendas fruto de que antes eran lonjas vacías. Por eso proponemos que en un plazo de 2 años, pues, estos aspectos que hemos ido mencionando se revisen. Y luego, ya para ir acabando, sí que hay una cosa que, bueno, iba a decir nos chirría un poco, pero bueno, igual chirría no es la palabra, pero sí que nos genera cierto escepticismo o cierta incertidumbre, que es el hecho de que el alcance o el ámbito de aplicación de esta ordenanza está vinculado al PERCO, concretamente a lo que queda fuera del PERCO. Y ese PERCO a día de hoy está en revisión, es decir, que la ordenanza que aprobamos, pues, tiene cierta incertidumbre en lo que respecta al ámbito territorial, al ámbito físico en el que se va a aprobar y, por tanto, pues, no tenemos todavía claro cuál es el potencial impacto que podría tener pues, la aprobación de esta ordenanza. Es algo que además nosotros durante el año pasado, el año 2025, ya hicimos una pregunta formal sobre, pues, qué impacto se esperaba que pudiera tener la aprobación de esta ordenanza, la conversión de lonjas vacías en viviendas, y se nos respondió vinculándolo a las conclusiones del PERCO. Entonces, el hecho de que a día de hoy el PERCO esté en revisión, pues nos genera esa incertidumbre con respecto al impacto esperado. Y la otra cuestión que queríamos comentar para finalizar es la siguiente, que es verdad que no es objeto específico de esta ordenanza, pero creemos que es algo que sí que se debería tener en cuenta porque tiene mucha vinculación con el objetivo de esta ordenanza. Probablemente ahora que se va a empezar a revisar el PGU es algo que se debería tener en cuenta. Es decir, nosotros estamos a favor de que aquellos espacios, aquellas lonjas vacías, se favorezca su conversión en vivienda, pero tampoco podemos favorecer una tendencia que haga que las viviendas pasen a ocupar las lonjas, los bajos, y las actividades comerciales, pues, se mantengan en las entreplantas o en los primeros pisos. Entonces, nosotros lo que proponemos es que en la futura revisión del PGU no se tomen medidas para que no se produzca esa tendencia, es decir, limitar o acotar la implantación de actividades económicas de negocios entre plantas o en plantas bajas, favorecer que se mantengan o se incorporen o se trasladen a los bajos, a ras de suelo, porque entendemos que siempre será, en términos de habitabilidad, de condiciones de la vivienda, mejor que las viviendas habitadas estén en las entreplantas, en los primeros pisos, que en los bajos, y que los comercios, los negocios se ubiquen en los bajos. Es decir, en caso de que haya bajos vacíos, sí, convertirlos en viviendas, pero intentar equilibrar la situación y no favorecer que se produzca la situación inversa a la que sería la deseable. Si esto no me he explicado bien, pues si tengo tiempo lo explicaré mejor en la segunda intervención. Y ahora sí que sí, para acabar, lo que decía, que lo que decíamos, que bueno, que este es una crisis multifactorial, que no hay medidas mágicas o que por sí solas puedan funcionar, pero que entendemos que estaba en la dirección adecuada, que se alinea con las políticas que impulsa el Partido Socialista desde otros ámbitos, desde las instituciones, desde el Gobierno vasco, que debe ser una de muchas medidas y que, por tanto, votaremos a favor. Eusko Alderdi Jeltzalea, Ainhoa. Kaixo, arrasti on. Bueno, para empezar, también voy a avanzar un poco el sentido del voto de nuestro grupo. Va a ser un sí, porque estamos totalmente de acuerdo, ¿no?, en todas las medidas que impulsen favorecer la vivienda, sobre todo en este municipio, y en tanto en cuanto todas las directrices vienen dadas también desde, teniendo en cuenta el decreto de habitabilidad, como ha dicho el representante del PSOE del Gobierno vasco, ¿no?, que es la base. Pero yo voy a hacer hincapié en algo que quizá haya pasado inadvertido y creo que a nivel político y de responsabilidad en este ayuntamiento, en este pleno, creo que es muy importante decirlo, ¿no? Hoy traemos la aprobación de esta ordenanza, incluido ya el informe del arquitecto municipal. Pero este informe está hoy aquí porque AJPNV les solicitó y exigió que parar las máquinas al equipo de gobierno hace 2 meses, que se trajo la misma ordenanza, no, luego explicaré más. Se trajo esta ordenanza con la intención de aprobarla sin ese informe. Hemos pedido información respecto a la obligatoriedad de ese informe y tendría que estar incluido en el expediente. Para EAJ-PNV, y entiendo que para cualquiera de los que estamos aquí, nos tendría que resultar, no solo para la oposición, alarmante que hace 2 meses se hubiera aprobado a todas luces una norma seguramente nula que habría puesto en riesgo la seguridad jurídica de este ayuntamiento y de Galdakao. El hecho de que se intentara ignorar este informe dice mucho de saltarse a los técnicos de esta casa y saltarse el procedimiento administrativo. Y hoy votamos una ordenanza que por fin cumple los requisitos legales, pero no podemos olvidar que este equipo de gobierno estaba dispuesto a aprobar esta ordenanza por la vía del hecho, ignorando los procedimientos legales. Y hoy no es que estén siendo diligentes, es que fueron interceptados en una irregularidad. El informe técnico no ha llegado por iniciativa del Gobierno, sino por la labor de fiscalización de la oposición. En el mes de noviembre, AJPNV exigió la inclusión de este informe una vez consultada, como he dicho, esa necesidad en este ayuntamiento. Y la gravedad, y a nuestro entender, que reviste el que este equipo de gobierno no lo haya incluido, es que el arquitecto municipal es precisamente el técnico que debe validar que la norma local se ajusta a los estándares mínimos del Gobierno vasco. Y este matiz es fundamental, ya que al tratarse de la conversión de locales en viviendas no estamos ante un simple trámite burocrático, sino ante una regulación que afecta directamente a la habitabilidad, a la seguridad de las personas y al modelo de urbanismo de Galdakao Parkatu. Es este informe, además, el que informa además sobre la compatibilidad de la ordenanza con el Plan General de Ordenación Urbana, en contraposición al informe del técnico o técnica de vivienda y patrimonio, que lo que suele evaluar son estándares de habitabilidad, pero no la ordenación estructural o el uso del suelo del municipio. Y la conversión de locales en viviendas y servicios de los edificios existentes, además que se debe de garantizar que la ordenanza respete aspectos de seguridad contra incendios, accesibilidad y estabilidad estructural. Estamos hablando de una ordenanza que regula dónde y cómo van a vivir las personas en nuestro municipio. Y traer esta ordenanza hace 2 meses sin el informe del arquitecto municipal no solo fue una irregularidad administrativa, fue una irresponsabilidad política, ya que sin ese aval técnico, cualquier vecino o vecina que iniciara una obra se exponía a que la ordenanza fuera impugnada, dejando sus proyectos y sus ahorros en un limbo legal. La conversión de locales en viviendas está sujeta a exigencias del Gobierno vasco, como hemos dicho, sobre ventilación, iluminación y superficies mínimas. Y precisamente porque la normativa del Gobierno vasco es exigente, el rigor del ayuntamiento debe ser máximo. Y es el informe del arquitecto municipal el que aterriza esa norma a la realidad de las calles de Galdakao. Sin ese puente técnico, la ordenanza es papel mojado. Si hoy este punto viene al pleno de manera garantista y con los informes en regla, es gracias a la labor de vigilancia desde la oposición AC EAJ-PNV para que el ayuntamiento no sea un problema para los vecinos y vecinas. Señor Eguiraun, gestionar un área como la de urbanismo Usted lo debe saber bien, requiere rigor. E intentar aprobar una ordenanza de esta importancia hace 2 meses sin el informe del arquitecto es, en el mejor de los casos, una negligencia y, en el peor, una falta de respeto institucional a este pleno. ¿Quién habría asumido la responsabilidad si un juez anulara la ordenanza por la falta de ese informe una vez que los locales ya estuvieran en obras? ¿Quién de ustedes habría asumido la responsabilidad legal y patrimonial ante las posibles impugnaciones de los vecinos y vecinas de Galdakao? Si un propietario ya ha gastado dinero en una obra basándose en esta ordenanza mal aprobada y ahora la anulan, ¿el ayuntamiento podría tener que indemnizar al ciudadano por los daños causados? ¿Consideran que intentar aprobar normativas de vivienda por la vía rápida y sin aval técnico es la forma seria y transparente de gobernar? Hoy el expediente ya cuenta con el informe que se les exigió, pero ¿pueden garantizarnos hoy con total seguridad que no hay más expedientes en este ayuntamiento tramitándose a medias o sin los informes técnicos necesarios? Eskerrik asko. Euskal Herria Bildu. Bai, bueno. Hitz egiteko asmoa neukan, ordenantzak dituen gauzei buruz. Baina, bueno, badirudi argitu behar direla lehenengo gauza batzuk. Eta besteak esan duten bezala gure botoa ere baiezkoa izango da. Baina argitu nahi dugu, lehenengo eta behin emendakinari buruz. Emendakinak bi artikulu konkretutan edo emendakina bi artikulu konkretutan oinarrituta dago. Eta guk, artikulu bi hauei buruz, egin ditugu, saiatu gara begiratzen, teknikariei galdetu diegu beraiek zer deritzoten, eskaerari buruz, eta, Treviño jaunak esan duen bezala, badirudi erabaki politikoa izan daitekela. Baina, claro, erabaki politikoa izan daiteke hori emendakin batean sartzea, ordenantza batean sartzea, eta normalean ordenantzatan, horrelako gauzak, guk behintzat esan digutenez ez dira agertzen. Hori bai, ordenantza honek edozein momentutan dauka hori egiteko modua eta edozein momentutan dauka aldaketak egiteko aukera. Beti ere gehiengo nahikoa izan da. Guk ez daukagu argi zein norabidetan, mugitu nahi diren esandako artikulu biak. Ez dakigu, pentsatu beharra daukagu, artikulu batek eragiten dio indarrean, ordenantza hasten den momentua zein izango den. Ordenantza indarrean hasten den momentua izango da urtarrilaren 1, eta suposatzen dut 2 urte barru nahi dela jakin urtarrilaren bata, bi mila eta seiko urtarrilaren bat, bi mila eta hogeita seiko urtarrilaren bata den egokia, ala ez den egokia, baina horretarako ez daukagu zertan ordenantza honetan horrelako, xedapen gehigarririk jarri behar. Eta bigarrena, suposatzen dut, nahi dela jakin, hor daukagun 1,4 hori proportzionala den, egokia den, ala ez den, gehiegi den, ala gutxiegi den. Baino inportantea litzateke gauza horiek ondo zehaztea, adibidez, alegazio denboran eginez, eta guk teknikariei idatziz alegazio horien inguruko, erabakiak edo duten iritzia edo teknikoki zer adierazten duten eta juridikoki zer adierazten duten jakitea. Beraz, gaurkoan, hemendik emendakinari ezezkoa emango diogu. Behin betiko onarpena denean, agian beste era batera pentsatzen dugu, badaukagulako denbora egin den emendakinaren helburua gure teknikariekin edo etxe honetako teknikariekin kontrastatzeko eta jakiteko egokia litzatekeen ala ez eta egingarria. Hori emendakinari dagokion aldetik. Bestetik, guk teknikari asko ditugu etxe honetan eta Ainhoak esan duen moduan, E A J-ko bozeramaileak, teknikari guztiek daukate iritzia eta teknikari guztiek egiten dituzte txostenak. Beraz, momentu haretan orain dela 2 hilabete geneukan, eta horrela deitua gainera, txosten tekniko juridiko bat, non ordenantza bat aldatzeko beharrezko baldintza guztiak betetzen zirela adierazten zen. Ez zuen esaten Eguiraun jaunak hori. Hori etxe honetako teknikari batek esaten zuen. Baina, ziurtasun juridiko. Handiagoa izateko, zuek eskatu zenutenean benetan agian eta beharrezkoa izango litzatekeela teknikari desberdinen informeak egotea eta bananduta egotea bai informe juridikoa zein teknikoa, hausnartu egin genuen eta horregatik atzera egin genuen, zuk esan dituzun hainbat eta hainbat gauza horiek gertatu ez daitezan. Horregaitik, gaur ekartzen dugu zuek eskatu zenuten bezala. Orain, horrek ez du esan nahi, bere garaian ere ez zeukanik nahiko babes juridikoa eta era ilegalean edo alegalean zuk adierazi nahi izan duzun moduan egin zenik. Hori esanda, eta ez dakit ja zenbat denbora gastatu dudan honetan, Galdakao zati bat, edo Galdakao zati bat etxebizitza merkatu Galdakaoren zati bat etxebizitza tentsionatu eremu izendatua izan da, eta horrek udalerri osoari betebehar argi bat ezartzen dio, etxebizitza eskuragarri bihurtzeko neurri eraginkorrak hartzea. Neurri horien artean, lokalak etxebizitza bihurtzeari bultzada ematea garrantzitsua da. Indarrean dagoen 2017ko ordenantzak ordea, oso kasu gutxitan ahalbidetu du lokalen benetako bihurketa. Autonomia Erkidegoko 80/2022 dekretuak eskatzen duena baino baldintza zorrotzagoak ezartzen dituelako. Aldaketa honekin ordenantza harmonizatzen dugu goi mailako araudiarekin bizigarritasunaren gutxieneko baldintzak mantenduz, baina beharrezkoa ez diren baldintzak kenduz. Besteak beste, argiztapen eta eraiztapen irizpideak malgutzen dira, barne banaketan malgutasun handiagoa ahalbidetzen da eta fatxadako leihoen irekiera errazten da, beti ere pribatutasuna bermatuta. Azpimarratzekoa da neurri honek ez duela espekulazioa sustatzen. Etxebizitza horiek ezin dira erabilera turistikorako izan eta prezioek muga dute. Gainera, merkataritza intereseko eremuak babesten dira etxebizitzaren beharra eta jarduera ekonomikoa orekatuz, merkataritza bergaitzeko plan estrategikoaren eguneratzearen bitartez. Ondorioz, ordenantzaren aldaketa hau teknikoki bideragarria, juridikoki zuzena eta sozialki beharrezkoa da. Esan beharra daukat, eta hitzartzea amaitu baino lehenago, beste bi gai jarri direla mahai gainean txirriatu edo egiten dutenak. Adibidez, merkataritza planarena. Hor, merkataritza plana berrikusten dabiltza. Baino badago indarrean merkataritza plan bat. Eta 80/2022 dekretuarekin esaten duen bezala, ordenantzak aldatu egingo du bere osaera, beti ere sortzen diren plan eta gorako legeak horrela eskatzen badute. Eta horrez gain, esan da baita ere, entreplantak esan dira. Eta ordenantza honek entreplantetan babestu egiten du etxebizitzak egitea, eta gainera erreztu egiten du entreplantetan etxebizitzak egitea. Beraz, erreztasun hori kontutan izanda, nik uste dut beti ere, hori bideratu nahi dutenak nahiago izango dutela entreplanta bat erabiltzea lokal, komertzial bat erabiltzea baino, edo B mailan dagoen lokal bat erabiltzea baino. Eskerrik asko. Bigarren txanda, Usoak. En el informe técnico jurídico municipal elaborado para estudiar la viabilidad de la propuesta de modificación de esta ordenanza se refleja cómo se han tenido en cuenta dos aspectos claves. Uno, el déficit de vivienda asequible en el municipio y dos, la desocupación de locales comerciales. En este segundo punto se consideran los datos del PERCO de 2016 y se menciona la elaboración del nuevo PERCO, cuyos datos permitirán obtener una fotografía actualizada del estado y situación de los locales comerciales vacíos en el municipio y la posibilidad de los diferentes usos que podrían tener, entre ellos el residencial. El informe deja claro que, si bien se apoya la modificación de la ordenanza para facilitar la conversión de locales en viviendas y con ello contribuir a paliar el déficit de vivienda asequible, es necesario hacerlo de manera que se proteja y refuerce la zona comercial, evitando que los cambios de uso del suelo perjudiquen la dinámica comercial y social de los barrios. Asimismo, se recoge la necesidad de valorar las conclusiones del nuevo PERCO, que se está elaborando actualmente. Para garantizar que la transformación de locales en vivienda se haga de forma planificada, equilibrando el interés residencial como la preservación de la actividad comercial del municipio. Osasun Larria, Alderdi Sozialista? Venga, pues, 2 minutu. Es que amaitu duzu, gaztetu duzu. Rápido. No, simplemente para responder a la cuestión de la enmienda. Podemos estar parcialmente de acuerdo desde un punto de vista técnico en el formato de la enmienda. Creemos que desde un punto de vista político tiene mucho sentido lo que planteamos por un lado, porque esa fecha del 1 de enero del 2026 en pocos meses se va a quedar obsoleta. Quiero decir, con la ordenanza en la mano dentro de un año va a ser más fácil que se convierta en vivienda una lonja que estaba 10 días, que estaba 10 días cerradas, pero estaba cerrada el 1 de enero, que una que lleve 6 meses durante el año 2025, 2026, perdón. Entonces, es una forma de abordar esa problemática que va a ser inevitable que se produzca, y también de forzar de alguna manera a través de esa enmienda de imponernos una evaluación al impacto que pueda tener la ordenanza, porque entendemos que las buenas intenciones está bien, pero no todo es voluntarismo en política, también hay que evaluar el impacto de las medidas que se toman. De ahí nosotros por eso proponíamos esa enmienda y por eso hablamos de la cuestión del PERCO, porque entendíamos que el orden tiene que ser evaluar cuál es el impacto que puede tener una actuación y luego impulsarla. Y en este caso, al ir primero la ordenanza y luego la revisión del PERCO, entendemos que se invierte el orden y que no es lo más, que no es lo ideal. Era esas las dos reflexiones que quería dejar. Eskerrik asko. Vale. Euzko Alderdi Jeltzalea? Bai. Arratsaldeon. Bueno, el señor Eguiraun es curioso, pero de las 4 o 5 preguntas que he formulado no ha contestado a ninguna. Habla de un informe técnico jurídico, lógico, lo hemos visto en toda la documentación, pero intenta pasar de puntillas ante la obligatoriedad o preceptividad del informe del arquitecto municipal. Y cuando habla de que no había ilegalidad, hombre, preceptivo es obligatorio. Ahí no hay medias tintas. Y la obligatoriedad de este informe, que además se preguntó si era preceptivo y así era, reside en 3 cuestiones. Por supuesto, es un requisito preceptivo en procedimiento urbanístico, es una garantía de legalidad y validez del acto y evalúa la viabilidad técnica. Con lo cual, llevar la propuesta a pleno sin este informe implica un riesgo legal considerable para este ayuntamiento. El informe técnico debe obrar en el expediente antes de que el pleno adopte cualquier decisión formal, incluida la aprobación inicial. Y como yo me esperaba, porque ya es recurrente este tipo de contestaciones del equipo de gobierno, voy a aprovechar este segundo turno para poner varios escenarios en este pleno, ¿vale? En base a las respuestas habituales a las que nos tiene acostumbrados este equipo de gobierno, en este caso EH Bildu, tales como, a modo de ejemplo, solo fue un error administrativo, ha sido un despiste, bueno, pero ya lo hemos incluido, lo hemos subsanado a tiempo o no era necesario. Y como ya me esperaba en este primer turno ese tipo de respuestas, pues vamos a ir a por el primer escenario. Escenario 1. Pongamos que ustedes lo sabían. Sabían que el expediente estaba cojo y aún así pulsaron el botón de aprobar. Eso se llama soberbia política. Quisieron pasar por encima de los técnicos y de la oposición. Y hoy traen el informe porque EAJ-PNV les obligó a ser legales, no por convicción propia. Es un escenario hipotético, para dar respuesta a su argumentación. Segundo escenario, lo sabían pero fue un despiste. Bueno, pues un despiste es olvidarse de adjuntar un anexo. Traer una ordenanza de vivienda sin la firma del arquitecto municipal es ignorar los cimientos de la administración local. Sigo. Tercer escenario, pongamos que no lo sabían. ¿Cómo se puede traer una ordenanza a pleno sin ni siquiera revisar si el expediente está completo? Y ojo, no vale cualquier ignorancia. A un cargo público se le presupone un conocimiento de la normativa. Si la omisión es tan evidente que cualquiera sabría que es ilegal, ahí sí podría entrar en juego la prevaricación. Escenario 4. Pongamos que nos dicen ustedes que es un trámite que se ha subsanado a tiempo. No es un trámite, porque estamos hablando de convertir locales en hogares. El informe del arquitecto no es un papel más, es la garantía de que esa vivienda no va a tener humedades, de que va a estar bien ventilada y de que cumple la ley. Tan poco les importa la calidad de la vivienda en Galdakao que están dispuestos a saltarse el criterio del técnico municipal con tal de sacar una foto en el pleno. Escenario 5. Quizá ha sido un error administrativo, porque estamos muy acostumbrados también que EH Bildu tire balones fuera. Siempre es, sin nombrarlo, culpa de alguien, o del técnico, o del área en cuestión, o de que hay un informe técnico donde eso se menciona tal cosa o cual cosa. Su obligación es revisarlo. Un error en un no es un despiste de oficina, o sea, en este informe no es un despiste de oficina, es un síntoma de una gobernanza caótica. Si no son capaces de controlar la legalidad de sus propias ordenanzas, ¿qué garantías tienen las vecinas y vecinos de Galdakao de que el resto de su gestión no está plagada de estos errores? Y por último, por no alargarme, último escenario, escenario 6. El informe ya estaba pedido, pero no había llegado. Si estaba pedido y no había llegado, con más razón sabían ustedes que no podían traerlo a pleno. Eso no es un error, es una imprudencia deliberada. Es más, en este pleno, el informe del arquitecto municipal contiene cuestiones añadidas a lo que se iba a traer en el pleno anterior de la ordenanza. Con lo cual, entiendo que sí, es necesario y es preceptivo, porque el arquitecto ha hablado y lo ha informado como es debido y como era preceptivo y obligatorio, señor Eguiraun. Euskal Herria Bildu. Bai, eskerrik asko. Nik erantzun dut zegokion eszenatokia, zegokiona. Guk galdetu genuen eta guri asesoratu zitzaigun horrela egiteko. Eta guk eraman genuen horrela, esan zitzaigunera arte, nahiago nahi zela arkitekto munizipalaren txostena. Halan da guzti ere, esan ziguten guk aprobatu genezakeela eta hori juridikoki babestua zegoela txosten hori gabe ere. Teknikoki, arkitektoarekin egindako biek egindako txosten baten inguruan zegoelako aprobatuta. Beraz, ziurtasun handiagoa egoteko horregaitik egin genduen atzera. Hori horrela zen. Eszenatoki hori ez dakit dan 11garrena edo 12garrena, baina hori horrela izan zen. Beraz, aitzakiak edo ez aitzakiak, guk egin genuen egokia iruditu zitzaiguna eta legea jarraituz iruditu zitzaiguna momentu bakoitzean. Ikusi genuenean zuek eskatzen zenigutena hori, esan genuen, bermatzeko oraindik gehiago egingo dugu eta eskatuko dugu. Bigarren gauza, hemen esan da, ordenantzak aldaketak izan zituela. Aldaketa horiek izan dira beti ere ez arkitektoak esaten zuelako ez zirela ondo egon eginak, baizik eta txostena egiten zuen bitartean, iruditu zitzaiolako hobetu zitekeela gauza batzuetan, baino ez ilegala zelako. Eta hori batzordean etorri zan, bitan etorri da arkitektoa, eta azalpen guztiak eman zituen, eta argi utzi zuen ez zeukatela zerikusirik ezinezko gauzak zirela edo dana dalakoa, baizik eta berak jadanik txosten egin zuenez, txostena egiterakoan hori planteatzen zuelako, eta oso hobekuntza txikiak eta salbuespen txikiak izan direlako. Eta batzordean egon den jendeak hori entzun du. Denbora daukat? Eta azken hitzartze hau erabili nahiko nuke, aldaketa hau zegaitik egiten dugun eta zein onura ekarriko dien galdakostarrei azaltzeko. Etxebizitza oinarrizko eskubidea da eta Galdakaon gero eta pertsona gehiago zailtasunak dituzte etxebizitza duin bat eskuratzeko. Egoera horri era urgentean erantzun behar zaio eta ezin da etorkizunerako utzi erantzun gabe. Era berean, ezin dugu onartu lokal ugari hutsik egotea urteetan zehar, horrek kaleen eta herriko biziaren galera ekartzen duelako. Lokal horiek etxebizitza bihurtzeak kaleak bizi berritzen ditu, auzoetako bizitza soziala indartzen du eta lurzoru berririk kontsumitu gabe etxebizitza eskaintza handitzen du. Aldaketa honek Galdakaori malgutasuna ematen dio, baina kontrolarekin, arau argiak, muga ekonomikoak edo administrazioaren ikuskaritza mantenduz. Azken batean, neurri honek Galdakao jasangarriago, bizigarriago eta bidezkoago baten alde egiten du. Horregaitik, ordenantza honen aldaketa beharrezkoa da eta bizitzareko eskubidea lehenesten duen erabakia da. Eskerrik asko. Azalpen guztiak entzun da. Eztabaidan, bozkatzera pasatuko gara. Bai, bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Danok ados, beraz, proposamena onartzen da. Zortzigarren puntua, osoko bilkuraren gaien zerrendan sartzekoa, eta bere urgentzia bozkatu behar da. Honako puntu hau da, 246 2026 espedientea, lorezaintzako zerbitzuen kontraturako espediente berri bat hastea. Ratificación, esan dudan moduan, como he dicho, de inclusión del siguiente punto por urgencia en el orden del día. Expediente 246-2026, inicio del nuevo expediente para el contrato de servicios de jardinería. Azalpena nik neuk emango dut, gura baduzue, bueno, dakizuen lez, lorezaintza kontratua esleitu zan, orain dela hile batzuk. Gero aurkeztu ziren enpresen artean helegiteak egon dira, bata bestean aurka, eta kontratuen helegiten, administrazio organoak, ez? Gazteleraz OARC dena, horrek, organo administratibo de recursos contractuales edo organismo horrek esan dau, espedientea hasierara bueltatu behar dela, eta, bueno, ba, lizitazioa barriro martxan jarri behar dela, zerotik, udalak. Beraz, ez galtzeko beste hilebete, hau plenoen eskumena danez, ba, ez galtzeko beste hilebete, gaur hemen, urgentziaz tratatzeko, dakargu gaia. Uste dut, azalpenak, lurralde batzordean eman zirela, arkitektuan, eskutik, beraz, bueno, oraintxe bertan, bozkatuko dugu ea gai zerrendan sartzen dugun edo ez. Bale, ba, bozkatuko dugu aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Auzoak alde, Usasun Herria alde, PSE abstentzioa, EAJ kontra, EH Bildu alde. Beraz, proposamena onartzen da eta puntua gai ordenan sartzen da. Bale, ba, orduan bai, bederatzigarren puntue, 246, 2026 espedientea, alkatetzaren proposamena, Galdakaoko parkeak, lorategiak, hiri zuhaiztiak eta gainerako berdeguneak zaindu eta mantentzeko zerbitzuaren kontratuaren espediente berri bati hasiera emateko. Expediente 246, propuesta de alcaldía para el inicio de un nuevo expediente del contrato de servicio de conservación y mantenimiento de parques, jardines, arbolado urbano y resto de zonas verdes en Galdakao. Eta onartu danez, ba, hauxe da tratatuko den gaia. Hasiera gira Honi Ormaetxe hirigintza zinegotziak emango azalpenak. Bai, ba, azalpen laburra. Lorezaintza zerbitzuaren kontratua eta beharrezko neurriak onartzea, zein egoera hau kudeatzeko eta zerbitzuaren kontratua ahalik eta arinen esleitzeko prozesuari hasiera emango dion erabakia onartu dezala eskatzen diogu udal batza honi. Eskerrik asko. Eztabaidara pasatuko gara. Auzoak, Osasun Herria, Alderdi Sozialista, bai. Eskerrik asko. Bueno, como desde el equipo de gobierno os retrotraéis al punto de partida de este proceso para volver a sacar la licitación, pues nosotros como oposición queríamos también retrotraernos a ese punto de partida para recuperar algunas reflexiones que hicimos en su momento, pero lo vamos a hacer de manera resumida. Por un lado, que el pliego, que incorpora muchos elementos, como lo hacía hace año y pico, si no me equivoco, al final el papel, lo aguanta todo, ¿no? Como se puede decir siempre. Entonces, es recurrente que nosotros en este tipo de debates pues pongamos encima de la mesa también la necesidad de asumir la responsabilidad política que conlleva la gestión de lo que es objeto de este pliego, ¿no? Es decir, que el alcance del contrato, alcance, nunca mejor dicho, a todos los barrios, que lo haga de forma equitativa, que dé un servicio justo, y justo es eso, que llegue a todos los puntos de la ciudad, y eso, más allá de la labor técnica diaria, pues también deriva en una responsabilidad política que el equipo de gobierno tiene que asumir en este y en otros contratos. Y la segunda reflexión que también queríamos dejar encima de la mesa es que la visión política también que hay detrás de este contrato, es decir, del contrato de jardinería, de este tipo de ámbitos de trabajo, ¿no? La jardinería ha sido durante muchos años Percibida por la ciudadanía como algo más ornamental o algo más estético que otra cosa, y los nuevos tiempos, el contexto de emergencia climática, la sensibilidad con respecto a la calidad del aire que respiramos, pues nos ha hecho entender, o nos debería haber hecho entender ya, que la infraestructura verde, los elementos naturales, las soluciones basadas en la naturaleza son en sí mismo un servicio para el municipio, ¿no? Lo que se llama servicios ecosistémicos, tienen una aportación en términos ecológicos que hacer a la ciudad, y eso en la gestión diaria de lo que respecta a los trabajos, al objeto de este pliego, pues es algo que tiene que tenerse en cuenta y que tiene que tener una visión política detrás, ¿no? Lo decíamos, en un contexto de emergencia climática y con la vista puesta en la calidad de vida de los vecinos y vecinas de Galdakao. Entonces, bueno, la reflexión que queríamos dejar era esa, ¿no? La responsabilidad política que conlleva la gestión de este tipo de contrato, y también que no se olvide que incluso este tipo de contratos, o este tipo de contratos especialmente, tienen detrás una visión política que tiene o puede tener mucho impacto en el municipio. Eskerrik asko. Euskal Herria Jeltzalea. Euskal Herria Bildu. Bueno, Victorrek esan duenaren arabera, denboran atzera eginez egin du hausnarketa hori, eskatu zizkigun, eta eskertzen zaio laburbilduta egin izana, ze eskatu zizkigun orain dela 15 hilabete eskatu zizkigun hainbat gauza, hemen errepikatu egin ditu, bi horiek gehien bat. Erresponsabilitatea egoera momentuak, munduak bizi duen, orokorrean bizi duen erresponsabilitate hori, Galdakaori dagokionean, Galdakaoko gobernu taldearen gainean jartzeko. Hartzen dugu eta gure esku dagoen guztia egingo dugula adierazten diogu Victorri. Orduan, nik bai esan nahiko nukeela lorazaintza zerbitzuaren aurreko lizitazioa hutsik gelditu dela hurrengo arrazoiengatik. Esleipen prozesu osoa egin ondoren Gaimaz enpresari esleitu zitzaion kontratua eta alegazioetarako denboran Enviser enpresak lizitazioan parte hartu zuen beste enpresak helegitea jarri zuen. Arbola konkretu baten prezioa zela eta. Egosten zion eskainitako prezioa gehiegizkoa zela. Ondorioz, helegiteak kudeatzen dituen erakundeak, lehen Iñigok ondo azaldu duenak, KEAO horrek, arrazoia eman zion Enviser enpresari eta Gaimaz enpresa prozesutik kanpo utzi zuen. Honetarako 6 hilabete behar izan ziren. Hau gertatu ostean, udalbatza honek bigarren postuan gelditu zen enpresari esleitu zion kontratua. Aurretik adierazitako organo kudeatzaileak horrela aginduta. Baina kanporatutako enpresak, Gaimazek kasu honetan, Enviserri helegitea jarri zion. Zenbait makinaren fitxa teknikoko ezaugarriak egokiak ez zirela argudiatuz, eta berriz ere organo eskudunak, helegiteari oniritzia eman zion eta Enviser enpresa kaleratu egin zuen. Beraz, esleipena 12 hilabete pasatu ondoren hutsik gelditu da. Hori esanda, gogoratu nahi ditut, kontratu berriak, plegu teknikoak eta antolaketa kalitatea eta kontrola nabarmen hobetzea duela helburu, Victorrek esan duenaren arabera. Mantentzen lan arruntak zehaztasunez arautzen dira, belardien mozketa, inausketak, lorezaintza lanak, ordezkapenak eta espezie berdeen kontserbazioa maiztasun eta kalitate irizpide argiekin. Zuhaitz ondarearen kudeaketari dagokionez, egoera fitosanitarioaren jarraipena eta arrisku ebaluazioa ezartzen dira, prebentzioa eta herritarren segurtasuna lehenetsiz. Langileen antolaketa ere zehazten da, gutxieneko plantillak, lantaldeak eta arduradunen figurak argi definituz. Pleguak makinaria moderno eta ingurumenarekiko errespetuzkoa eskatzen du, emisioak eta zarata murrizteko. Era berean, jasangarritasun irizpideak txertatzen dira. Ureztaketa sistemen optimizazioa, uraren erabilera arduratsua, hondakinen kudeaketa egokia eta espezie egokien hautaketa. Azkenik, jarraipen eta kontrol sistemak ezartzen dira, baita inbertsioekin lotutako akordio markoa ere udalak berdegunetan hobekuntzak modu arin, garden eta kontrolatuan egin ahal izateko. Eskerrik asko. Ondo, bigarren txanda. Euskal Herria, Alderdi Sozialista, Euskal Herria Jeltzalea, Euskal Herria Bildu, ez. Bozkatuko dugu. Bai, bozkatuko dugu. Aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioa. Auzoak alde, Uxua Zulerria alde, PS abstentzioa, EAJ abstentzioa, EH Bildu alde, hortaz, proposamena onartzen da. 10. puntua, 8397 2025 espedientea, 2025eko aurrekontuen 11. kreditu aldaketari buruzko txostenaren berri ematea. Expediente 8397-2025, dar cuenta del informe de la modificación del crédito número 11 del presupuesto 2025. 11garrena, 8398 2025 espedientea, 2025eko aurrekontuen 12. kreditu aldaketari buruzko txostenaren berri ematea, bai eta txosten gehigarriaren eta egonkortasunari buruzkoaren berri ematea ere. Expediente 8398-2025, dar cuenta del informe de la modificación de crédito número 12 del presupuesto 2025 y del informe adicional de estabilidad. 12garrena, 8489 2025 espedientea, 2025eko aurrekontuaren laugarren hiruhileko exekuzioaren berri ematea. Expediente 8439-2025, dar cuenta de la ejecución del cuarto trimestre del presupuesto de 2025. 13garrena, 357 2026 espedientea, 2025eko laugarren hiruhilekoaren berankortasunari eta hornitzaile ordaintzeko batez besteko epeari buruzko txostenaren berri ematea. Expediente 357-2026, dar cuenta del informe de morosidad del cuarto trimestre de 2025 y plazo medio de pago a proveedores. 14garren puntue, 5574 2025 espedientea, alkatea berriro lanean hasteari buruzko alkatetzaren 2026/15 dekretuaren berri ematea. Expediente 5564-2025, dar cuenta del decreto de alcaldía número 2026-15 de reincorporación del alcalde. 15garren puntua, 2025eko abenduaren 16tik 2026ko urtarrilaren 20ra arte emandako alkatetza dekretuen eta zinegotzi delegatuen ebazpenen kontu ematea. Dar cuenta de los decretos de alcaldía y resoluciones de concejalías delegadas dictados desde el 16 de diciembre hasta el 20 de enero de 2026, eta 16garren puntue, galderak eta eskaerak, ruegos y preguntas. Galderarik, erregurik? Ez? Ba, orduen, amaitutzat emango dugu 2026ko urtarrileko osoko bilkura hau.